Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, izan dezagula beti zure grazia, bai aldez aurretik, bai bide lagun, zuk eutxirik on egiteko prest egon gaitezen beti, zure seme, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Korintotarrei. Senideok, zuen artera joan nintzenean, ez nintzaizuen joan jangoikoaren aitormen hitz eder eta jakintsuz hotsegitera. Izan ere, ezer ez nuen nik zuen artean jakin nahi izan. Jesu Kristo besterik, eta hau ere gurutzi izatua. Eta ni zuen aurrean argal, beldurti eta ikara handiz agertu nintzen. Nere hitza eta erakusbidea etzen hitz ederren jakinduriazkoa izan, espiritu indarraren agerpidez baizik. Zuen sinismena jangoikoaren indarrean oinarritua izan dadin, eta ez giza jakindurian. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Bai maite dudala jauna zure legea. Bai maite dudala jauna zure legea. Hori da, egun osoan nere gogo itzultzea. Zure aginduak etsaien aldean zuhur nau egin. Beti bai daukat nerekin. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesus Nazareta joan zen. Bera hasi zen herrira, eta larun batean ohitura zuen bezala, sinagogan sartu zen eta zutik jarri, irakurgaia egiteko. Isaias profetaren liburua eman zioten. Liburua zabaldurik, profetaren hitz hauek arkitu zituen. Jaunaren espirituan ere gandago. Berak gantzutu bainau, behartsuei berri ona emateko, katiguei askatasuna eta itsuei ikusmena hotsegitera bidali nau. Zapalduei askatasuna ematera, jaunaren grazi urtea hotsegitera. Liburua bildu ondoren, laguntzaileari eman zion, eta eseri egin zen. Sinagogan ziren guztien begiak, hari begira zeuden. Bera honela hasi zitzaien hitz egiten. Gaur bete da, orain entzun duzuen liburu santuko hitz hau, eta guztiek aitormen egiten zioten eta harriturik zeuden. Haren ahotik graziazko hitzak ateratzen bai ziren, eta honela zioten. Hau ez alda Joseren semea, eta Jesus honela mintzatu zitzaien. Harako esaera gogoraziko didazue noski, sendagile, senda ezazu zure burua. Kafarnaunen egin omen dituzunak, egin hemen ere zure herrian, eta gero esan zien. Haranik egia esan, ez da profetarik bere herrian ondo ikusia denik, egiaz esaten dizuet, bazen emakume alargunik asko, Eliasen egunetan, 3 urte eta 6 hilabete zerua itxita egonik, lurralde guztian gosete gorria izan zenean, baina ez zitzaion haietako inori bidali Elias,
Sidonen dagoen saretutako emakume alargunari besterik, eta bazen legen ardunik asko Israelen Eliseo profetaren egunetan, baina ez zen haietako inor sendatu, Siriako Naaman besterik. Hau entzunda, haserre biziak hartu zituen sinagogan zeuden guztiak, eta jeikirik, herritik kanpora atera ziren, eta herria eraikita zegoen mendiko amildegira eraman, handik behera botatzeko asmotan. Bera ordea, haien erditik igaro, eta bere bidetik joan zen. Jaunak esana. Evangelioa entzuten irakurtzen degularik, modu askotako gauzak ikas ditzazkegu. Ez bakarra, esan genezake mezu nagusia, hori jakina, hor dago beti, eta evangelioetan zenbait mezu nagusi egoten dira pasarte bakoitzean. Baino, lerro artean irakurrita ere asko ikas dezakegu. Gaurko evangelioa Lukasek idatzia da. Eta esan genezake Lukasek bazuela alako prezisio puntu bat, ohartzen gera, detaileak emateko ohitura zuela. Bera, ogibidez, medikua zen, esan genezake kultura handi xamarrekoa bere garaietako eta sumatzen da. Griegoz ongi dakitenek sumatzen dute zen olako aldea dagoen Lukasek idazteko zuen modutik Markosek edo Mateok edo Joanek zutenetara. Esan genezake Lukasek zeukela bestelako formazio bat edo beste modu batera zegoen preparatua. Eta gaur bertan ere hasieran esaten digu, Jesus Nazaretera joan zen, bera hasi zen herrira. Hau da, esaten digu Jesus Nazareten hasi zela. Gero esaten digu, eta larun batean ohitura zuen bezala sinagogan sartu zen. Esaten digu, larun batero Jesus sinagogara joaten zela. Eta sinagogan sartu eta zutik jarri irakurgaia egiteko eta liburua hartu zuen. Irikitzen ziren pergamino horietako bat izaten zen. Eta Jesusek orduan irakurri zuen Isaiasen pasarte hau. Esanez, gaurkoan kunplitu da. Hau, entzun dezuen hau, kunplitu da gaurkoan. Jesusek orduan, esan genezake, berak hori esaten dielarik, danak harrituta bezala zeudela. Baino, aldi berean, gero batzuk aipatzen zuten, Nazareten baizen, Nazareteko sinagogan, eta seguru asko, edo zein herritan gertatzen den bezala, askok txikitatik ezagutzen zuten, bazekiten zein etxetakoa zen, akaso eskolan elkarrekin egonduak, edota auzoak, baino pertsona ezaguna zen, Nazareten bere herrian baizegoen. Horregatik Lukasek garrantzia ematen dio datu horri, Nazareteko sinagogan izan duzela. Horregatik batzuk esaten du, baina ez alda hori Joseren semea. Ohartzen gera, askotan, Jesusen gertutasun hori haientzako oztopo izaten zela, berarengan sinisteko. Genezake, Jesusek, hain zuzen ere, bere gertutasuna oso ondia izan baizen, berak erakusten digu, gutako bat egin zela. Eta askontzako horrek oztopatzen ziren edo galerazten ziren berarengan sinistea. Horregatik esaten die, inor ez dela profeta bere herrian. Eta aipatzen dizkie, eta honekin bukatuko dut, itun zaharreko bi pasarte. Batez ere, halako, esan genezake, mezu bat helarazteko. Eta da, jainkoaren salbazioa denentzako zela, unibertsala dela. Jesusek askotan erakusten du errealitatea, hau da, entzun berri zuten hitz hori, jaunaren gantzutua hemen dago, eta pobrei askatasuna, eta itxuei bista ematera, etorri denata, eta hoi esaten die, eta hoi esan nahi die, ez dela bakarra Israelarrentzako, baizik eta herri guztientzako. Jesusek askotan erakusten du errealitate hori. Eta bi ejemplu jartzen ditu itun zaharrekoak. Jainkoak bi kanpotarrei, judutarrek zirenei eta judutar religioa ez zutenei egindako bi mirari, Sarektako alargunari eta Naaman Siriako generalari. Eta nola ezin zioten Deus kontran esan,
Jainkoaren hitzaren kontra, ezin baitzuten hitz egin, ez zuten inongo argumenturik berari aurre egiteko, eta orduan hartzen gera askotan, garai hartako farisear haiek eta oso jende gogorra zela, eta erabaki zuten amildegitik bera botatzea, hau da, hantxe bertan garbitzea. Baina ikusten dugu baita ere, Jesusen autoridadea, berak beren artean igaro eta aurrera segitu zuen. Eskatzen dugu Jesusi guk bai ezagutu dezagula bera, ikus dezagula beti gantzutua bezala, gure salbatzailea bezala, gure gauza guztietatik gu askatzera etorri dena. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gaurkoan, beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Kristauengan beti harrera ona harki dezaten, eskar ez zaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Andres Zestau eta Jose Mari Raskin jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eskar ez zaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskaintza santu honek jauna, ekar dezaigula beti zure salbamenaren doaia. Sakramentuetan irudiz ospatzen deguna, zure indarrak bere betera eraman dezan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri haintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo, gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Arrazazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afabongoan kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data,
itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gehituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Andres Zestau eta Jose Mari Raskin. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arrengo guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeratik santua izan zure izenatena, eta horren zure errenua, egin ere zure nageak zeruan bezala lurrean ere. Emaitu gaur egunotako logia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrak kantatzen gehoz ezkero, eta ez duketa eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea enkarri. Jangoikoaren bildotxa. Una hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak.
Mai santuko gi harturik otoitz egiten dizugu jauna, maitasunen agiria den janari honek sendo bezala gure bihotza. Gure sebideengan zu zerbitza zaitzagun Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Belika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Amen.